Lagunaro EPSV-ren egoitza nagusian gaude. Arrasateko kooperatibismoa gorpuzten da hemen. Kooperatibismoa ukitu daiteke espazio honetan. Urten nahasiak bizi ditu munduak. Geopolitika etxeko saloira sartu zaigula dirudi. Eta horrek eragina du, nola ez, Lagunaro EPSV-ren mikromunduan ere. Hain justu, Arrasatera gerturatu gara, Lagunaroren 2023ko bilakaera nolakoa izan den bertatik bertara aztertzeko. Eta bide batez, 2024ko gestio planaren gainean aritzeko. Egungo eta etorkizuneko argazki ahalik eta fidelena jasotzen saiatuko gara. Hasi aurretik, testuinguru egokia emango diguten 3 datu. Bi 2023 urtean mutualista aktiboen kolektiboa aurreko urteko mailan kokatu da, 30.000 mutualistatik gertu. Aspaldi erregistratu gabeko maila da. Goranzko bilakaera antzematen da azken urteetan, eta hori, iraupen jakineko mutualisten hazkundeari esker izan da. Pentsiodunen kolektiboari begiratu ezkero, honek ere azken urteetan goranzko joera izan du. 15.662 pentsiodun daude, 11.800 erretiro pentsiodunak, 3.100dik gora alargun eta zurstasun pentsioak dira, eta 700 inguru ezintasun iraunkorreko pentsiodunak. Azkenik prestazioen atalari erreparatuko diogu. 2023an Lagunarok 354,2 milioi euro ordaindu ditu, 2022an baino 10,6 gehiago. Kapitalizazio prestazioak, hau da pentsioak, eta baita banaketa prestazioak ere areagotu dira. Erradiografia argi honekin, datu hauetan sakontzeko Arrasatera gerturatu gara Lagunarok duen egoitzara. Solasaldian arituko gara bertako 3 pertsonarekin. Bertatik bertara, arlo honetan lanean diharduten 3 emakumerekin hain justu ere. Amaia, Josune eta Ana zain ditugu. Kaixo? Kaixo. Zemuz, 3 Eskerrik asko gonbidapenagatik. Amaia, zurekin hasiko gara, bai? Osasun laguntzari erreparatu behar diogu. 2023an osasun laguntzaren gastuak gora egin du. Ze azalpen ematen zaio horri eta ze balorazio egiten duzue? Guztira, 13,9 milioi euro gastatu ditugu finantzaketan. Eta 2022arekin alderatuta 6% altuagoa. Bereziki, 3 arrazoi nagusi azpimarratuko genituzke. Lehenengoa, osasun sistema publikoan dagoen tentsio egoera eta itxaron zerrenden luzapenekin gure kuadroa gehiago erabiltzea eragin du. Aldi berean, gure mediku eta kuadroko klinikekin hitzarmen eta akordioak dauzkagu lotuta KPI-arekin, neurria kasu askotan. Orduan, horrek ere igoera bat eragin du. Eta aldi berean, teknika berritzaileagoak eta estaldura berriak eskaintzarekin batera, gastuak ere gora egin du. Bataz besteko pertsonako hileko gastuari erreparatzen badiogu, 19,49koa izan da. 2022an baino 4,2 altuxeagoa. Hala ere, aurre ikusitako 20 euroko gastuaren azpitik joan da. Beraz, emaitza aurre ikuspenen barruan. Balantze positiboa orduan. Bai. Absentismoari dagokionez, titularretan, albistegitan egunero ditugu absentismoaren bilakaera okerrari buruzko titularrak. Lagunaron kontrako joera lortzen ari zarete. Zer nabarmenduko zenuke? Bueno, hasteko behar bada aipatu, Lagunaro sisteman ere absentismoa azkenengo urteetan arazo bat izan dela, baina hori esan da, azpimarratu egin behar dugu 2023an absentismo tasa hori jaistea, aurreko urteakin konparatzen badugu, absentismo tasa jaistea lortu dugula. Eta, sarratu dugu urtea 6,86 tasakin, ez? Eta jaistea lortu dugula esaten dudanean, esan nahi dut, kooperatibek eta Lagunarok egindako lan bat hauela atzetik, ez? Azkenean, absentismoa kudeatzeko danon esfortzuak eta danon beharra behar ditugu, eta tendentzia hori aldatu nahi badugu, azkenean beharrezkoa dira guztion esfortzuak eta horretan ari gara. Eta tendentzia hori aldatzea lortu duzue, baina nola da posible absentismoak behera egin baldin badu ere, gastuak gora egitea? Horren atzetik arrazoi ezberdina daude, alde batetik prestazioaren gastua, baina gero baita kolektiboa, mutualistaen kolektiboa hasi egin da, beraien antizipoak ere gora egin dute, eta orduan guzti horren ondorioz gastua igo egin da. Baina
Hor ere esan behar dugu urtearen saldoa bakarrik aztertzen badugu, diru sarreren eta gastuen balanze hori 2023an positiboa izan da. 1,5 milioi positiboa galditzu da, gero aurreko urteko balanze eta saldo negatiboari hori estaldu behar da, baina urteko ariketa positiboa izan da. Ana, enplegu laguntzarekin goaz. Enplegu laguntzan eman den gastuari buruzko ze balorazio egiten duzu? Balorazioa positiboa da, gastuak aurten ediko dituelako bi alderdi. Alde bat, berez enplegu laguntzako gastua, izan dela 2022 urtearekin alderatuta oso antzerakoa, 19 milioi ingurukoa, eta gero eginda dotazio berezi bat, 16 milioitekoa, aurrerretiro eta kontsolidazioen hartutako konpromisoak kontabilizatzeko. Orduan, gastua urte bukaeran geratu da aurreikusietakoa baino gainetik, 35 milioi pasatxo, eta aurreikusietakoa zen 32 milioi. Baina, esan dudan moruan, Kontseilu Errektoreak hartutako zuzkidura hori egiteko erabakiarekin zerikusia dauka. Eta naiz eta aparteko zuzkidura edo dotazio hori egin, prestazio honek mantentzen duen funtsak ere gora egin du. Bai, egoera ekonomikoak eta naiz eta gastua igo, kontutan eduki behar da funtso honetan egoten diren sarrerak inbertsioekin zerikusia daukatenak. Orduan, alde batetik egon da inbertsioen etekin positiboak egon direla, 9 milioitan, eta gero horrek ahalbideratu du 128 milioitara heltzea funts hori. Eta azkenengo urteetan heldutako mailarik altuena izan dago urte honetan. Orduan hori ere positiboa da, izan da. Eta langabezi estrukturalean dagoen kolektiboaren jaitsiera, horren balorazio seguru positiboa egiten duzuela, ezta? Bai, oso posgarria da gainera, positiboa eta posgarria urtean 689 pertsona genituen langabezi estrukturaleanko zerrendan, eta urte bukaeran 628rekin bukatu dugu. Hau positiboki baloratzen dugu, azkenean pertsona hauek aurkitu dutelako behin betiko irtenbide bat, bere egoerari. Horretaz aparte, eskertu egin behar da ere kooperatiben prestutasuna, horrelako pertsonak, egoera horretan dausenak, beraiekin lanean edukitzeko. Eta esan beharra dago urte guztian zehar, egoera horretan zeuden pertsona gehiengo bat lanean aritu direla. 2024ko aurre ikuspenekin goaz, bai? Osasun laguntzari dagokionez. Tentsioek, aipatu izkiguzun, tentsioek aurrera egingo dute, zer aurre ikusten duzue, Amaia? Zentzu hortan, hildo beretik uste dugu jarraituko duela, eta pixkanaka gastuak goranzko joera izango du. Aurre ikuspenen arabera, 7,1ko igoera estimatzen dugu, eta horrek finkatuko du batazbesteko gastua pertsonako 20,88koa izango dela gure aurre ikuspenen arabera. Eta prestazio hau finantzatu ahal izateko, 1,9ko kuota edo oreka kuota hori mantentzea proposatzen da. Josune, absentismoarekin zer gertatuko da? Tendentziak jarraituko du behera? Uste dugu orain arte egin dugun lan honekin jarraitzen badugu, eta naiz eta kanpoko egoera oraindik ez den konpondu, baina bai ikusten dugu 2024 urte hontako absentismo tasa hori 6,5era heltzeko moduan egon gintezkela, ez? Hori tasari dagokionez, eta kuotakin bestalde hor bai proposatzen dena da igoera txiki bat, ze lehen aipatu dudan bezala egia da 2023ko saldo hori positiboa izan dela, baina aurretik pendiente dekogun saldo negatiboa estaldu behar danez, horretarako kuota igotzea derrigorrezkoa ikusten dugu.
Eta enplegu laguntzari dagokionez? Ana, 2024an ze zifra dituzu buruan? Aurreko usten duguna da, helburu garrantzitsu bat izan behar dugula langabezi estrukturalean dauden pertsonen behin betiko irtenbideak lortzeko. Eta horrek ekarriko du gastuan zertxobait gehiago gastatzea. Baina orokorrean aktibitatea normal edo orain arte moduan joaten bada, espero dugu funtsean ere funtsaren igoera jarraitzea, zeren eta funtsaren helburu garrantzitsua da etorkizuneko larrialdi edo egoera txarrei aurre egitea. Eta zenbat eta pertsona gehiago babestuta egon, hobeto. Hori da. Eta horretaz aparte, gero, asanbladara planteatuko duguna izango da finantziazioari begira kuota, enplegu laguntzako kuota 6,8tik 4 jaistea. 2024ko argazki hau eginda, eskerrik asko, hirukote. Zuri. Esker. Balantze positiboa beraz, mahai inguru honetan egiten dena. Hori, banaketa prestazio nagusien portaera 2023 urtean desberdina izan bada ere. Eta etorkizunari begira zer? Argi dago, hainbat erronka garrantzitsuri aurre egin beharko diola Lagunarok. Eta horretarako oso preziatua den babes sistema sozial honek bere betiko izaera egituratzaile eta babeslea erdigunean jarriko du. Bere kolektiboari orain arteko estaldura soziala baldintza egokietan eskaintzen jarraitu ahal izateko. 2024 izan dadila oparoa Lagunaro EPSV-rentzat eta berau osatzen duten milaka kooperatibistentzat.